Grabatzen ari garen unean, gaueko 8 izateko 8 minutu falta diren honetan, Peio Etxeberria eta Zabaleta dira 2024 urteko binakako txapelketa nagusiko edizioko txapeldunak. Altuna eta Martijari 22 eta 20 irabazi diete gogoangarria izan den final batean Iruñeko Nafarroaren pilotalekuan. Pronostikoak bete dituzte, geure pronostikoak behinik behin, lehengoan Peiok eta Zabaletak irabaziko zutela edo Peio eta Zabaletaren aldeko pronostikoa egin genuelako, eta analisiarekin sartu aurretik gogora ezagun batetik Altunak eta Martijak orain 2 aste eskuratu zutela finalean sartzeko txartela, kasu honetan Eibarren Artola eta Imazi irabazi ostean, 22 eta 9 erraz irabazi zieten, eta Peio Etxeberriak eta Zabaletak berriz, astebete lehenago eskuratu zuten finalerako txartela, kasu horretan, Artola eta Imazi labriten larun batez irabazita, eta Altunak eta Martijak, hain zuzen ere gaur aurkari izan dituztenek, Jaka eta Mari Ezkurrenari igandean irabazita. Bi bikoteak merezimendu oso iritsi dira final honetara, eta final benetan irekia espero zen, eta halaxe izan da azken unera arte. Hasieran, 3 eta huts aurreratu dira Peio Etxeberria eta Zabaleta ikeragarri jokatzen, Altunari aukera garbirik ez zion uzten, baina egia da, aukera garbiren bat edo beste utzi diola aurrean, eta normalean Jokin Altunak barkatzen ez dituen horrelako pilotakadaren bat edo beste barkatu duela, ez? Eta hori esanguratsua izan da, txapelketan azken hilabeteetan asko jokatzen ari baitzen Jokin Altuna, joko puntu oso honean ikusi dugu amezketarra, eta gaurkoan hasiera horretan behintzat otzantxean ikusi dugu beste egun batzuekin alderatuta. Gero ordea, Altunak eta Martijak, pixkanaka Julen Martija ere zazpitik aurrera pilotakadak jotzen hasi da, pixka bat erosoago, tarteka Zabaletaren parean ere jartzen zen atzeko kuadro horietan, eta hori beretzat oso garrantzitsua zen, eta baita Jokinentzat ere noski aurrean abaguneak sortu edo behintzat jokoa nahasteko, eta hor pixka bat zuzendu dira. Baina gero 12 eta 9 joan dira lehen etenaldira Peio eta Zabaleta aurretik, hor partida oso parekatua joan da, baina Zabaletaren nagusitasuna eta ematen ari zen erakustaldia nabarmena ziren, gero Martija ere atzetikan sufritzen ikusten genuen, eta bigarren erdi horretan galanki sufrituko zuela bagenekien Etxeberriko atzelari gazteak, baina horrela izan da, eta horren ondorioz, 12 eta 9 horren ondorioz, gero Altunak eta Martijak ere, pixkanaka partida aurrera eraman dute, 14 ere joan dira, baina 14ko horretatik aurrera erabat amildu egin dira gorriak. Gorriak txapelketa honetan eta orokorrean, Altuna Martija bikotearen inguruan hitz egiten dugunean beti segurtasuna da izen nagusia, bai, batetik Julen Martija atzean sekulako bermea ematen duelako, eta Altunak aurrean magia egiteaz gain, buruz oso ongi jokatzen duelako batetik, eta bestetik berriz oso gutxi galtzen duelako. Baina 5 pilota galdu dituzte, horrela itaren batean, Martijak sake bat erantzunik gabe utzi du, gero piloteoan beste pilota garbi bat galdu du, Jokini ere pilota bat txapara joan zaio, gero beste sake bat sotamanoz normalean kolpea ederki tiratzen diona txapa azpira joan zaio, ezoiko une batean sartu dira Altuna eta Martija, eta ezer ere egin gabe, zuzen jokatzearekin bakarrik, 21 eta 15 ipini dira Peio eta Zabaleta, eta hor egonda gako nagusia. Gerora ordea, ia epika egiteko zorian izan dira Altuna eta Martija, jada ia presiori gabe ziren, Altuna bera ere amillegi ertzean alambrearen gainean egongo baliz bezala hasi da, txokoan asko arriskatzen, bazekien jada ez zuela ezertxo ere galtzeko, emaitza 21 eta 15koa zen, eta oso zaila zen horri buelta ematea, baina 20 eta 21 jarri dira, hor gainera jada Laurak une batean leher eginda zeuden, Jose Javier Zabaleta ere ikusten genuen, jada ez zitzaion pilota eskutik partida hasieran bezain besteko distirarekin ateratzen,
eta Jokinek asmatu du, Zabaleta galdu ditu pilota batzuk, eta horren ondorioz 20 eta 21 ipini dira. Eta azkenerako Zabaletak errebotean sartu du, eta 22 eta 20 irabazi dute Pello Etxeberriak eta Zabaletak, eta honen bestez eurak dira 2024 binakako txapelketa nagusiko edizioko irabazleak. Pello Etxeberriarentzat lehen mailan lehen txapela da, gogoratuko dugu bigarren mailan promozioan buruz buru txapel bat irabazi zuela Julen Eguirenen aurka, eta Jose Javier Zabaletak 5. du, jaun Andreok, 5. txapela, ikeragarria da gizon hau egiten ari dena, sekulako erakustaldia ematen du asterikan aste, eta gaurkoan ere alakoxea izan da bere 5. txapela. 3 jorekin irabazi zuen lehena, Ezkurdiarekin bigarrena, Elezkanorekin 3. Iker Irribarriarekin txapeldun orde geratu zen, Aitor Elordirekin 4. eta orain 5. Pello Etxeberriarekin. Beraz, 5 aurrelari diferenterekin, desberdinekin, ikeragarria Jose Javier Zabaletak eskuratu duen balentria. Eta Altuna eta Martijaren inguruan zer esan, txapelketa ona egin dute, ez zitzaizkien gauzak nahi bezain ongi hasi, horren ondorioz 3. postuarekin konformatu behar izan zuten, eta horrek playoff bat jokatzera derrigortu zituen, kasu honetan Urrutiko etxea eta Imazen aurka jokatu behar izan zutena, Artolak ezin izan zuelako jokatu, hortikan gero finalerdietara sailkatu ziren, eta finalerdietan naiz eta lehen partida galdu gero erakustaldia eman zuten, Jaun eta Jabe oso ongi iritsi dira final honetara, baina gaur Zabaletak erakustaldia eman du, Pello ere oso ongi aritu da, eta benetan zoriontzeko finala Laurena, baina batez ere Pello Etxeberria eta Zabaletari nola ez. Hauxe beraz, finalaren inguruan esan beharrekoa, bihar ziuraski beste bideo bat izango duzue pixkat binakako txapelketa nagusi hau goitik behera errepasatzen, bitartean ongi izan agur.